Arratsaldeon Manolo, hemen gaude zure etxetik ikastolatik, zuri omenaldi hau egin nahi dizugu bihotzez, hain zuzen, orain dela urte batzuk zuk hainbeste eman zenigun maitasuna bihotzez baita ere, iruditu zaigu oso modu egokia omenaldi honen bidez zuri eskerrak ematea ekintza honen bidez. Oso gustora ibili ginean eta oroimen oso onak ditugu, garai hartakoak, pilartxenean, eta nire adinekoak direnak ere gogoratuko dira, hainbat abesti ikasi ditugu zurekin, geografia, euskeraz, euskerari eman zenion bultzada ikaragarria, zure abestien bidez, eta guk danak ikasi ditugu eta gogoratzen ditugu. Asiako ibai guztiak ikasi genitun, baita ere Inglaterrako portuak zein ziren, eta hainbat oroimen oso politak ditugu. Beraz, bihotzez, eskerrak eman nahi dizkizugu ikastolako komunitate osoaren izenean. Mila esker, muxo handi bat. Hementxe gaude Manolo, zuretzako opari poli bat prestatzen, espero deu gustokoa izatia eta gozatzia. Muxo handi bat, eta mila esker. Akordatzen naiz, Zarautzera zela jagatu nintzen, 22 urten itxuan nik orduan, nire lehenengo irakasle lana zen, eta Manolo keine alkartu eta zantzuztan lehenengo gauzetadiko bat izan zen, egingo dituk letrak zera kantu entzat, eta nik nagen zer zan ere letrak egitea, sekula bertso txar bat egin barrikoan nintzen, egingo dituk eta baina zela eta, ordurako Andu eta Joxan Ormazabal eta aizian kantuak egiten. Bide batez oroitzapen bat Joxan Ormazabal laguna handiari. Bere txorian nintzela eta zela zen bestia xagutxo batzuekin bizinez ganbaran da, kanta mitikoa dira beriak. Orduan neure buruei bueltak emoten da ze letra ozer egingo dut. Eta akordatzen naiz, kriston euritia egin zabala zazoi hartan, eurisa goixan baian egunetan. Eta orduan oinbeste kale eta asfalto etzegoen eta potzua galanta egitezean. Eta oso ohikoa zen umen artean bentzet, potzuz potzu plisti-plasta ibiltzea, ezta? Da orduan txetorri jaten, hori, plisti-plasta, plisti-plaust, mela-mela eta blai-blai, orduan egin naban kantu haura. Ez dakit, olako inspirazio momentu baten, eta nik uste dut gero begin nituen batzuk, baina olako inspirazioik etxatan etorri, ezta? Eta, hori izan zen lehenengotaiko kontaktua Manolorekin. Kaixo Manolo, zuri eskerrik hasi gendun besteak beste, errealidadea ez denean gure gustokoa edo gure premia irantzuteko modukoa gu geuk alda genezakela. Esate baterako garai hartan ez geneukan euskerazko testu libururik, gaztelerazkokin ikaste genuen, baina zuek iluntzetan lan franko inda etxean dena euskeraz azaltzen zen iguten da euskeraz ulertu genuen mundua. Edo garai hartan etzen udalekurik euskeraz, eta zuek, ez dakit nola, segurazki zure anai, arreba, fraile, monja, sare, mundial horregatik udalekuak egin genitun garai hartan Arantzazun, Neuxaten izan ginen, Barcelonan, Alfaron beti. Edo ikasi genuen, baliabiderik ez denean irudimena erabili behar dela. Eta asmatu genuen, zure laguntzaz, kirol berri bat, balon astoa, balomanoren antzekoa, zinema frontoira joate ginen eta lurrean arearik pintatzerik ez zegoenez, kirol berri bat asmatu genuen, arau propioekin lekura egokitzeko. Munduari aurre egiten ikasi genuen zuri esker.
Aio Manolo, ondo izan. Kaixo Manolo, gogoratuko haiz, ire etxean, ire etxoko salan, dana maila, dana beretan liburuz, orduko iztegiak, zeuden gutxiak, Lafiteren iztegia, Azkoren iztegia, Euskal Herren jakintza, gero Onaindiaren mila Euskal Olerki eder, Salvatore Michelenaren poemak, eta antxe biltzeken dituan, liburuz liburu, hango espresioa jasotzen, hango hitza bilatzen, gero ematen zigutenak edo ikastoloko lanak egiteko, edo ematen zigutenak kantuetarako letrak asmatzeko, eta goizeko matuti, eta hoize polita, eta orduan goizeko matuti ateratzekoan. Eta horrela behin, etorri izan esanez, terrenetxo bat, netzekit, erentziz edo hartuela, hor Santa Barbarako maldan. Tan etxetxo bat egiteko asmua edo, eta ametsarekin enbilen garai hartan. Eta anibili gintuan liburuen artean izenaren bila, etxearen izenaren bila. Etxe hura ez zuen sekula santan egin, baina izena bai, izena hor geratu dek baita kantetan eta hainbat testuetan ere. Azkoren iztegien bila gemiltzala, hitz bat aurkitu genian, Zutopil. Eta bueno, gustatu egiten zitzaiguan, zuagatik, sukaldeagatik, eta gero zutan, sukaldean egindako opilengatik, eta oso hitz sonoroa oihartzun handiko egiten zitzaiguan. Baina ez gintuan konturatu orduan, Zutopil hitzak zergatik gustatzen zitzaigun hainbeste. Eta orain, itaz gogoratuz eta 80 urte bete ituan honekin, konturatu nok Zutopilek hitzaren barrenean daukala gauza bat oso importantea, utopia alegia, mundu berri baten ametsa. Eta ire mailan zeuden liburu guztien artean, zegoen baita ere Nemesio Etxanizen liburu bat titulua zuena Lur berri baten bila. Te utopia hori xedek lur berri baten ametsa. Zoriona Manolo. Iratiko gauak, kanta iturri galduak, kantu zargiri da, bazailun zorgindua, mundua. Iratiko gauak, kanta iturri... Bolon bat eta bolon bi, bolon putzura erori bazen, Apa Manolo, zer? Gogoratzeiz, aspaldiko kontuak ez, aspaldikoak. Ezin ahaztu alatere. Pilartxoneko urte haiek ezin ahaztu. Kuadrilla majoa elkartu ginen, Batzuk gaztetxoak, mutikoak ere bai. Baina ikastola aurrera ateratzeko gogo eta asmorik ez zitzaigun falta. Jakituriarik gutxi. Esperientzia gutxiago. Baina alata ere, neskatila mutiko haien maite genitun. Benetan maite genitun. Eta nik uste hori zela gure pedagogiarik onena. Ikastuletik aparte ere bazan, nik goratzen hau, itarteko intzala saltzarik ezen falta. Futbolean ere egin genuen. Ni naiz inoiz futbola gustatu zain amorratutako horietakoa. Baina gogoratzen naiz urte baten playerotan jokatu genuela. Jokalariok txarra ginen, txarra benetan. Baina taldean maitetan hain txarra. Behintzat esponsorraren lortu zuen norbaitek. Kolon txiki uste dozela. Igo goratuko aiz hobeto, ikakingo deko nola zen. Gero, futbola zela eta etzala, erdi profesionalen sentitu nintzen, ze inoiz, gogoratzen naiz, joan ginela Goiasera, aurreko egunez, partidua prestatzera, konzentrazioa izan zan eura, serio askoa. Baina, Atletixa Realera etortzen da bezala, halako baten Bizkaitik etorri zera, da ni fitxatu, eta Bibotel aldera bueltatu nintzen. Han bizi nahi zorain, majo asko. Lehengo batez ostera, telefono etxean da, zer ote zen da, Manolo agurtzeko gonbitea. Eta, esan nuen, bueno, hartu alfombra magikoa eta banoa, etxan du puñetaz etorrinak. Manolo, eskerrik asko esatera. Eskerrik asko urte haietan emandako itzalagatik. Segi ondo eta arantzazuko fraileek esaten duten bezala, bizi bosek.